Bueno, pues, nik egia esan aurreko txapelketan netzako zea bat izan zen, bastante aurrerapen izan zen, semifinaleta pasa nintzen, eta egia esan disfrutatu nuen, saia handi bat inkantatzea, eta ila gustatuko zen berezi aukera izatea holako, bueno, hortxe finala atabita aletzia dintzat, hola, helburu xumi horrekin nahikoa nuke egia esan. Gustatu nintzitzakean egia esan sensazioa, eta Euskal Herriko txapelketan parte hartu ahal izateko aukera. Eta, bueno, hoxe ditzaken ere pretensioa gintzat, eta, bueno, ilusioz gainezka, egin esan, bai. Nik inoiz, ez dakit, beti normalin nahiko urduri kantatzen dut, edo hastenaz behintzat saiotan, pixka nire buru aurkitu ezinik, edo gai bat jarrita ze pentsatzen dudan horrei buruz aurkitu ezinik, pentsatzen baldin badute ez dakit momentu askotan. Eta lehenguan, lehenbizikotik, nahiko lasai sentitu nintzen, eta sensazio oso gustagarria izan zen, ze urduri izaten momentutan, nigintzat, pentsatzen dut, ze kristatatzen ni honea, ezpanaz kapaza, ez pentsatzen dutena azaltzeko eta sufritzeko garrik. Eta lehenguan, sensazio politia eukin nun, eta nostra hola parte hartu lehik, txapelketa batin, ez? Bueno, hoxe, eta bastante kontentu gelditu nintzen. Txapelketa honi begira, beste modu batean, baina txapelketa guztien aurrean bezala aldi berean ilusioakin, urduritasun edo beldur pixka batekin ere bai, egiten badakidana edo egin nahi dudana egiteatik gertu ibili nahi hortan, alik eta neuronak alik eta estuen eta alik eta pinen izateko ilusio hortan. Eta jakin-minakin, azkenean uste dut txapelketak eta gauza guztiak gure bizitza garapenarekin bat etortzen da joaten diela, orduan jakin-minarekin aldi berean txapelketa hau nola datorren ikusi, txapelketa hontara nola noan ikusteko pixka bat jakin-min horrekin, nik nahi dut kantatu ongi, koherente eta pentsatzen ditudan gauzak esateko aukera izan, ez haiengandik urruti ibili eta pentsatzen ditudan gauza horiek eta sentitzen ditudan gauza horiek ahalik eta erarik ederrenean ere esan nahi ditut. Eta, bueno, helburu zehatzak jartzeko gogo handirik ez daukat. Bai, ahalik eta posturik onena lortu nahiko nuke, hori horrela da. Baina pixka bat sensazioi begira gehiago nago, eroso sentitu nahi dut eta Anderrek ere aipatzen zuen bezala batzutan txapelketan horrelako laino bat sartzen zaigu begitatik eta kosta egiten zaigu burutik ateratzea eta pixkat laino hortatik kanpora, burbuila hortatik kanpora kantatu nahi nuke, konstiente lehenengo agurretik eta lehenengo momentutik konstiente astebururo egiten dudan dugun hori egitera noala, kantatzera noala, esatera eta entzutera noala eta gozatu egin nahi nuke, hori izaten da. Pausuak orden hortan izaten dira normalean.